brillos de esperanza, luce su encaje para hablarte de amor. Espainiarra naiz, Salamankakoa, eta Atasio daukat izena. Bata, jaiotze ikusi zuen herria, Puente San Miguel, Kantabrian. Bestea, Bilbo, bere gurasoen hiria eta helduaroan beretzat aukeratu duena. Oroimen asko ditut, baina hauetako gutxik dirudite ume batenak. Oso garaitza arrean jaio nintzen, lan gutxi zegoen, gozea ordea, soberan. Hemen ezagutu nituen Lourdes, Pedro, Mariano, Rosi, Juanma, gure osokoak, jende adeitsua benetan. Hemen, han bezain bere ber. Sustraiak, Afrikako iparraldean. Eskuak, begiak, Euskal Herrian. Bihotza, han. Eta hemengo kaleetan. Bostekoak, irribarreak, eta bezarkadak ematen diren lekuetan.